Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, Erik Bitxarrai idazlearekin, hizkuntza eskubideen Beatokiko Agurnerekin eta Mendigorriako guraso den Josurekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroan, uztailean, 1069 positibo metatu dira, eta azkenen, 14 egunetan kasu gehien izan dituen bigarren erkidegoa da. Argazkiaren bidez, Mendillorriko agerraldia arindu dela nabarmentzen du. Notiziasek, gainera, historiako hiruhileko okerrenean 12.800 lanpostu suntsitu direla azpimarratzen du. Gaia aldatuz, mailari sare sozialetan elebitasuna kentzeak gaitzespen judiziala suposatu diola aipatzen du. Bestalde, Gobernu Zentralak trafikoa Nafarroara pasatzeko konpromisoa berretsi duela ere jakinarazten du azal honek. Eta bukatzeko, kiroletan osasuna taldeak plantiletan gastu handiagoa zuten 8 lehiakide baino gehiago gainditu zituela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak azpimarratzen dutenez, erteak egon arren, koronavirusak 1.000.000 lanpostu suntsitu ditu Espainian. Argazkiaren bidez aldiz, Alemaniak Nafarroara ez etortzeko eskatu duela nabarmentzen du. Gainera, maiatzetik, ia 8.400 nafar kuarentenan egon direla aipatzen du. Baita nafarrek Galiziara iritsi direla jakinarazi beharko dutela ere. Bestalde, Mendillorrin 1.145 gazteen artean 14 gaztek baino ez dutela positibo eman jakinarazten du. Baita Madrilek maskararen erabilera nahitaezko egin duela ere. Gai aldatuz, epaileak prozeseko presoen 3. gradua bertan behera utzi duela azpimarratzen du. Eta bukatzeko, futbolari dagokionez, osasunaren jarduera pandemiak moteldu duela jasotzen du gaurko azalak. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Euskal Herriko datuek Alemania eta Galizia arduratzen dituztela dio. Argazkiaren bidez, 3. gradua bertan behera utzi arren, prozeseko presoek tinko jarraitzen dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, arintze arina, metaketa oso larria eta Bizkaiako gorakada azpimarratzen ditu egunkari honek. Gai aldatuz, errepresaliatuen itzulera aldarrikatzeko 650 mendi igoera egingo direla jakinarazten du. Baita Madrilek batzorde mistoa atzeratu eta Urkullu Don Emiliagako bilerara joatea bultzatzen duela ere. Bestalde, Carlos A. Lozada Farkeko senatariari tarte bat eskaintzen dio garak, eta amaitzeko langabe berrien erdiak nafarrak direla jakinarazten du. Joan gaitezen orain berria ikustera. Albiste nagusiak Urkulluren ekinaldiaren agiriak nabarmentzen ditu. 2017an Kataluniako eta Espainiako gobernuekin izan zuen harremanaren dokumentuak aztertzen baititu gaurko egunkari honek. Horretaz gain, Maixabel Lasa Juan Mari Jauregiren alargunari espazioa eskaintzen zaio azal honetan. Bestalde, Kataluniako 6 buruzagi independentistari 3. gradua eten dietela jakinarazten du. Baita, Alemaniak Nafarroara ez bidaiatzeko aholkatu eta gobernuak alarmista izatea egotzi diola ere. Gai aldatuz, COVID-19 agertu zenetik Euskal Herrian 7.800 langabe gehiago daudela azpimarratzen du azal honek. Eta azkenik, kiroletan Eli Pescador arraunlari ohia bilakatzen du protagonista. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Navarra Sumari epaileak emandako kolpea azpimarratzen du, Iruñeko udalaren sare sozialetan elebitasuna ezabatzeagatik. Horretaz gain, larunbatean geltokin bigarren ekomerkatua egingo dutela iragartzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Alemaniak Nafarroara ez bidaiatzeko gomendatu duela ere azpimarratzen du. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Etxaurin, Kresada parke eolikoa sortzeko asmoak ezagututa,
Ingurumen txosten bat egin dute eta denen eskuragarri jarri dute udal webgunean. Gainera, parke eoliko honen aurka egiteko bihar, ostegunean, bilera baterako deia luzatu dute. 7:00 elkartuko dira bidaurretako frontoian gai honi buruz aritzeko. Eguesibarrera pasako gara. Musikando zikloaren barne, bihar Maspake taldea arituko da. Pop, soul, flamenko eta bestelako estiloak nahasten. Sarrigurengo panakerin izango da arratsaldeko 8:00. Honekin jarraituz, hurrengo asteartean, abuztuaren 4ean, Javier Ibáñez, Rafa and Monik taldea arituko da rock eta pop bertsioak eginez, eta kontzertu hau Sarrigurengo El Retrogusto Esmio tabernan izango da, ordu berean, 8:00. Modu honetan, urrira arte kontzertuak egongo dira Eguesibarreko toki desberdinetan, astearte eta ostegunero, eta programazioa online kontsulta daiteke. Gainera, Musikando zikloaz gain, udako zinema ere antolatzen da ostiralero. Gaueko 10:00 izaten da eta 200 pertsonentzako tokia dago, sarrera librearekin. Ostiral honetan, Spiderman Lejos de Casa pelikula egonen da ikusgai Sarrigurenen, udaletxeko behealdean. Eta hurrengo astean, abuztuaren 7ean, Padre no hay más que uno Badostainen. Iruñarekin bukatuko dugu. Dagoeneko 2020-2021 denboraldian udalaren futbol zelai naiz kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sanduzelaiko instalazioak erabiltzeko eskaera egin daiteke. Eskaerak abuztuaren 17 arte aurkez daitezke edozein udal erregistrotan edo egoitza elektronikoaren bidez. Deialdi honetako helburua guneak erreserbatzea da. Horietan, eskola, ikastaro, entrenamendu, txapelketa zein han egitekoak diren bestelako jarduera batzuk antolatzeko. Eskaera tramitatzeko deialdiaren inprimakia bete behar da, eta Iruñeko udalaren egoitza elektronikoan, udalaren webgunean edo herritarrendako arreta telefonoetara deituta eskuratu daiteke. Udalaren futbol zelaien erabilera eskatzen duten entitateen kasuan, entitate interesun guztiek egin beharko dute eskaera. Zelai horietako erreferente diren kirol klubak barne. Era berean, Boskos trofeoan parte hartzen duten taldeek, Boskos trofeoa kirola sustatzeko entitatearen bidez egin beharko dute eskaera, eta inolaz ere banaka. Deialdi osoa, ebazteko epea, eman daitezken erabilera banaketak edo beste edozein alderdi, COVID-19ak eragindako osasun krisiaren ondorioz, unean behar diren segurtasun neurriak aplikatzeko indarrean den araudiaren menpe egonen da. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, eguraldiak hobera egingo du. Goizean oraindik zerua lainotuta egongo da, eta baliteke goizean goiz euri apur bat egitea kantauri isurialdeko zenbait puntutan. Eguerdialdean hodeiak gutxitu egingo dira, eta arratsaldean oroar eguzkitsu geratuko da. Ipar-ekialdeko haizeak joko du, eta temperatura nahiko igoko da. Bihar, ostegunean, beroa albiste izango da. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, eta termometroa 35-40 gradu artean ibiliko da hainbat bazterretan. Kantauri isurialdeko hainbat puntutan 40 gradutik gora ere igo daiteke termometroa. Eguzkia bistan izango da, eta arratsaldean bero hodeiak garatuko dira. Ez da baztertzen, han-hemenka zaparrada edo trumoi ekaitzen bat botatzea. Egunaren amaieran baliteke kostaldean haizea ipar-mendebaldera aldatzea, bolada gogorrekin, mendebaldean bereziki. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1883ko uztailaren 29an Benito Mussolini italiar fascista jaio zen. Gainera, 7 urte beranduago, 1880 urtean, Vincent van Gogh margolaria hil zen. Horretaz gain, gaurko egunez, baina 1958an NASA espazio agentzia sortu zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1983an Luis Buñuel zinema zuzendaria hil zen. Kaixo Erik, egunon. Kaixo, egunon. Zer modu zaude? Oso ondo. Hau da, pixka bat kolonizatua hemen zigurune. Turismoaren masifikazioarekin, turistak beterik dago eta ez gira etxean gehiago. Eta duela gutxi aurkeztu duzun liburuarekin, zer moduz, pozik horrekin ere? Bai, beti liburu berri bat karikaratzen duzunean da erditze bat, pixka bat depresio bat sentitzen duzu gero, baina moldatuko naiz sentitzen dudan depresioarekin. Nire hamarkaren liburua da, beraz depresio hori ezagutzen dut orain. Eta liburu hau, berez poema liburu bat da, ez? Eros izenburua duena? Bai, da poesia liburua, baina barnean ez da bakarrik poemak. Agertzen dira ere beste testu motak, aitzin solasa, hitzaurrea, gero testu nahiko kritikoak eta novela baten hastapena ere, eta beste genero motak ere agertzen dira liburu honetan. Orduan? Txiatu nuen pixka bat poesia idikitzen, beste genero batzuetan. Beraz, transgeneroa da, nik horrela definituko nuke liburua, transgeneroa. Eta da, egiten duzun lehenengo liburua mota honetakoa? Idazten duzun? Bai. Eleberi batzuk idatzi nituen, gero ikertzailea bai naiz ikerketa liburuak ere argitaratu nituen, baina horrelako liburua niretzat bai abentura bat da, experimentala da, nahiko berezia da, nahiko originala eta autobiografikoa ere. Beraz, mundu hori ez nuen ezagutzen eta egia esateko nahiko berezia da, ez? Biluzte hori nola kontatzen dudan nik bizi izan dudana, eta batez ere garrantzitsuena da, ez bakarrik nik bizi izan dudana, baizik eta bizi izan dudanarekin sortu dudana, ez? Hori abentura da, idazte abentura bat da. Zer nolako poemak, zer nolako testuak, zer nolako liburuak idazten ahalko dituzu bizi izan duzunarekin. Hori da, eskat. Eta nola erabaki zenuen hau idaztea? Nola erabaki zenuen nahi zenuela zure bizitzan oinarritu eta genero desberdinak pixkat nahastu? Ez dakit, pentsatzen nuen oso garrantzitsua zela orain argitaratzea. Nire lehen poesia liburua, lehen liburua horrelako arlotan kokatzen zen, frantsesez idatzia izan zen, eta hogei urtez geroztik, 10. liburuarekin itzulia egiten dut, eta buklea, lupa bukatzen ari naiz honekin, eta beste ataza bat irekiko dut liburu hau idatziz gero. Pentsatzen, beste arlo batean kokatuko dudala nire burua. Orduan, esan duzu ez, pixka bat zure bizitzan oinarrituta dagoela, eta zeintzuk dira gai nagusiak? Gai nagusiak da batez nik egin dudan gaindozia. Beraz, istripuak ere ukan ditut, eta heriotz ertzean gelditu nintzen, eta beraz irakurleak nahi badu jakin
bizitzaren bestaldean zer dagoen, nahi badu hori jakin, liburuan atzemanen du nik bizi izan dudana, beraz argia ikusi dut, nire gorputza beste toki batetik ikusi dut ere, desmaterializazioa bizi izan dut, eta gero beriz nire gorputzera joan naiz, eta hori dena liburuan kontatua da. Orduan pixkat, zer den bizitza? Bai, orain, da opari bat nirentzat, bai, eta liburua idatzi dut ere galdu ditudan lagun guziei, bizi bidean galdu ditudan lagun guziei ere omendu nahi dituen haiek galduak, joan zitzaizkidanak, eta uste dut importantea zela ere hori aipatzea, eta irakurleak ere nobelaren askapenean beste idazteko manera edo era bat deskubrituko du, eta testu txiki hori, laburtua den testu hori konektatzen du nahi duzu nik bizi izan dudana gatazka politikoarekin eta batez ere menpekotasunekin eta hori dena. Beraz, ni euskal naiz, baina bizi izan naiz gizarte batean eta gizarteak bizi izan duenarekin lotua da ere liburua. Ez da extra zerbait, ez? Bizi izan dudana lotua da ingurumen bat berezi batekin eta ingurumen hori ere agertzen da liburuan. Eta nola aukeratu zenuen izenburua, zer esan nahi du Erosek? Eros, Eros dikotomi batean kokatzen da, ez? Eros eta Thanatos, beraz, Eros bizitza da eta Thanatos heriotza. Beraz, joan etorri honetan kokatzen baita, pentsatu nuen apoposa izanen dela Eros titulua aurkitzea. Zaila da beti titulu bat aurkitzea, ez? Nabigatzen zira limboetan bizka bat, eta gero bat hautatu behar da, beraz bat hori Eros da. Eta irakurtzeko erraza da liburu hau? Edo nori gomendatuko zenioke, ala behar da izan ezakit, pertsona konkretu bat, interes konkretu batzuekin? Uste dut, testua nahiko eza dela, irakurtzeko testuak nahiko motzak dira, beti esaten dut, nik poesiarekin hareman berezi bat dauka, nik poesiak buruz ikasten ditut. Eta beraz, poema guztiak, olerki guztiak, askatzen ditut liburuetatik, eta ni naiz irakurri dudana nahi baduzu. Beraz, ikutsak dira nirentzat liburuak, eta askatu behar dira, irakurri behar dira, baina ere buruz ikasi behar dira, eta gero joaten zira mundura, zuk ikasi izan dituzunarekin, bai? Eta beraz, ni naiz ere idatzi ditudan poema guztiak, eta irakurri ditudan poema guztiak. Hori da, pixka bat, ikutsa hortatik ateratzeko. Eta gero, badugu beti sentimendu berezi bat poesiarekin, ez? Poesia ez dela nirentzat, poesia zaila da, poesia berezia da, baina kantugintza begiratzen baduzu, kantugintzari so bat ematen badiozu, konturatzen zira kantugintza ere egina dela poesiarekin. Eta hori, fraktura hori edo autura hori ez dugu ezagutzen kantugintzarekin, beraz, nik beti kantuz irakurtzen ditut ere, irakurtzen ditudan poesiak, airetuz, doinu bat emanez, eta agian horrela eresagoa da irakurtzea. Orduan aurre iritzi asko daude, ez, poesiaren inguruan? Bai. Eta poemak azken finean dira azken askatasuna, ez? Kartzelatuak izan direnak, zer idazten dute hormen gainean, poemak, eta gero eta gehiago ez dakit nola gure gizartea, Nafarroan edo Euskal Herrian, ze toki uzten diogu, ez? Poetari ere. Adibidez, prentsan, poema liburuak oso gutxitan agertzen dira prentsan, badagoela horrelako zentzura bat, edo nahiago dugu beti ikusgarritasuna
eman, ez? Eta lehentasuna ez diogu poetei eman, hori uste dut nahiko mingaria dela. Poeta asko ezagutzen ditut, eta poeta haiek merezi dute beste toki bat, mediasferak. Beraz, eskertzen ditut deitzagatik, gaur. Guretzat plazer bat da ere, zurekin hitz egitea. Eta, esan duzu? Bai, plazera da beti konpartitzea, ez? Azken finean, liburu bat idazten duzunean, geratzen zira zure mikrokosmosean, ez? Bakarrik, zure bakarralean, idazten duzu, eta momentu batean liburua argitaratzen da, eta garantzitsua da gero hori plazaratzea, ez? Plazaratzea, kanporatzea, eta jendearekin harremanetan sartzea, zuk egin duzun lana konpartitzeko eta jakinarazteko, ez? Hori da. Orain arte, liburua irakurri dutenek ze iritzi eman dizute edo zer komentatu dizute? Bai, nahiko berezia dela eta batzuk esaten didate oso garantzitsua dela euskal literatura mundu honetan horrelakoak argitaratzea, eta autobiografia jangotan oso baztertua izan den genero bat dela. Erosoagoa dela, ez? Nahi duzu fikzioa hautatzen duzu pertsonai bat eta kontatzen duzu pertsonaiak bizitzen duena, eta hor, pixka bat aterpetua zira idazle gisa, ez? Eta zure bizitza hasten zarenean kontatzen, hor biluzten zira, eta hori ja nahiko zintzoa izan da, ez? Desmartza hori, ez? Idaz prozesu guzti hori, eta uste dut, salmotzen dena hori da, zintzotasun hori. Eta, zuri idazterako momentuan ez zizun agian, ezakit, sentimenduren bat ere eragin, ez? Azkenean zure bizitza izan da. Bai, idazterako momentuan, ez zizun, ezakit, sentimendu gehiago eragin, ez? Zure bizitza kontatzen egoteak. Bai, beti berezia da, ez? Nahi baduzu, gainera aspaldiko kontuak dira haiek, ez? Gazte izan naizenean bizi izan dituden kontuak dira. Beraz, anamnesia edo oroitzapenekin lotuak dira testu horiek. Beraz, ni orain beste mundu batean nabil, nahi duzu. Beraz, horrelako oroitzapenekin itzultzea nahiko mingaria izan da, eta orain bizitzen dudan bizia ez du harreman esturik bizi izan dudanarekin, beraz, bitxia da, bizka bat ikustea zenolako bizitza bizi izan dudana. Baina, bizi izan dudana kontatzen dut, gero konpartitzeko ere, eta irakurleek ikusiko dute nik idatzi dudan liburuarekin zenolako arerak emango diote liburuari, eta agian bizitzen dudana hobeki ulertuko dute ere, eta haien bizitza ere desbideratuko dute ikusiko. Geroak esango digu, ez? Liburuak orain egina da, liburutegi guztietan agertuko da, liburu dendetan, eta gero liburuak eginen du bere bizitza propioa. Eta geroak esango digu zenolako bidea eginen duen. Aipatu duzu lehen, liburu honekin pixka bat ziklo bat isten dela, ez? Eta behin ziklo hau itxita, orain zer etorriko da ziklo hori itxita gero? Orain beste liburu bat idatzi dut, eta ez dakitzen bat denbora hartuko duen karikaratzeko, zen dakizun bezala, ez? Liburua idazten duzu, gero argitaletxeari igortzen diozu, baina ez zira bakara munduan. Beraz, ez zira bakarik munduan, eta beste poetak ere idazten dute, beraz, batzutan urte bat behar da, edo 2 urte, edo 3 urte behar da liburu hori argitaratzeko. Hurrengoa jadanik idatzia da, eta gero novela bat idatzi dut ere, eta ikusiko dut ere novela honekin zenolako bidaia eginen dudan. Eta hortan nago, beti idazten, eta nahiko pozik, idazten dudanarekin, baina
oso exigentea naiz idazten dudanarekin, goizero bostetan ikitzen naiz, disiplina behar, goizeko bostetan hasten naiz idazten, egunero, eta idazten dudanetik izozmendi bat bezala dago nahi oso literatura. Publikatzen dena da ikusten duzun izozmendi hori, gailurra, eta publikatzen ez dena da ozeanoaren azpian dagoena. Beraz, testu asko idatzi ditut, eta argitaratuak izan direnak dira izozmendiaren seinalea, egitura. Orduan, oso azkar ez idazten duzu? Ez duzu agian batzutan gelditzea behar? Bai, gelditze hori, beharrezkoa da, batzutan, hori da, energia edo beste gauzak ikusteko, baina ariketa hori eguneroko tasunean sartzen baduzu literatura, konturatzen zira oso garantzitsua dela idaztea, eta ariketa hori da eguneroko ariketa bat. Eta horrela bilakatzen zira idazle. Idazlea da idazten duena, azken finean bertsularia dela bertsuak butatzen duena, eta bertsulariak ari dira astero bertsuak butatzen eta hobetzen eta praktika hobetzen, eta hori da idazle baten lana ere dela idaztea, eta oso disiplina oso gogorra da. Gero liburu bat duen artean duzunean ez duzu ez dira konturatzen hortaz, ez? Ematen da, poema oso laburra da, eta ematen duzu, eresa dela horrelako poesia idaztea, baina azken finean izozmendia da, ez da bakarik hori. Arintasun hori baina azpian badago praktika, ez? Artista baten lana da, poeta da artistagoa bat, ez? Langilea, bai. Ordu asko daude, ez? Liburu baten atzean, eta lan handia. Bai, eta gero, kontuz, kasu emaiten diot ere kontestuari, ez? Ni oso kontent naiz, pozik naiz, Iruñean kokatzen den Pamiela argitaletxearekin lan egitea. Pamielak egiten duen lana oso unkitzen nahuelako, beraz, aspaldidanik Pamielak karikaratzen dituen liburuak ni irakurlea izan naiz, eta gero han izaiteko talde honetan parte hartzeko abentura berezia eta oso interesgarria den erentzat. Gero testuak idazten dituzu, eta gero ikusi beharko duzu testuak nora joanen diren, ez? Eta garantzitsua da zaintzea ere, eta ez da gauza bera adibidez Pamielan argitaratzea edo iparraldeko maiatz editorearekin lan egitea edo beste editorei batekin lan egitea. Oso garantzitsua da zaintzea argitaratuko duzun, eta nola ere, eta maketazioa ez dakit eskuen artean duzun liburua nola ikan duzu, eta uste dut maketazioaren aldetik lan interesgarria egin zutela, nik asko gustatzen zait adibidez batzea, artea eta literatura eta poesia, eta hor ikusi duzun bezala liburuan argazkiak oso zainduak dira, oso ongi maketatuak dira, eta liburua objektu bezala oso kutsuna ateratu da, eta hori da Pamielaren lana ere. Azken finean zuk egiten duzu, zure bakarkako lana egiten duzu, baina gero taldeka antolatzen da dena, ez dira bakarik abentura honetan. Eta hor, liburuaren azken momentuan duzun argitaletxe hori, eta berak egiten duen lana oso garantzitsua da. Eta esango zenuke liburu hau udarako irakurketa proposa dela? Udarako, bai, eta gainera, ez dakit liburuaren azken zatian ikusi duzunez, bada testu bat orain bizi dugun pandemiari buruz. Eta aktualitatearekin lotua da ere, uste dut,
beste paradigma batera leratu gira pandemia honekin. Lehen ginen, nahi baduzu, edaten genuena hor ginen bizka bat gure mikrokosmosean. Eta orain gero eta gehiago sentitzen dut garela munduaren bestaldean gizon batek jan duena gara, ez? Beraz, ez gara bakarik guk bizitzen duguna, baizik eta besteek munduaren bestaldean bizitzen direnak ere gara. Horregaitik, hori da, ni naiz jaten duzuna eta zuzira jaten dudana. Eta horrelako bat eta horrelako hareman batean sartu gira eta liburuak hori azpimaratzen du ere. Liburuak, pandemia oso kaltegaria izanen da, gure egunerokotasuna aldatu digu pandemiak, eta pentsatzen duen garantzitsua zela liburu hori horrelako testu batekin eta uztarketa batekin bukatzea. Ez dakit, bukatzeko, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, edo zerbait gehitu nahiko zenuken, esan dugunari? Bai, hori da, esan nizun bezala ez, ni ez naiz bakarik abentura honetan, eta haintzin solasa edo hitzaurea Timberlake Rechtenbekerrek idatzi dit. Timberlake Rechtenbeker New Yorken sortu zen, gero Ziburun bizi izan da 9 urte arte, eta euskalduna bilakatu da hemen Ziburun, eta orain Londresen bizi da, eta nire euskarazko ikasle hoia izan da, eta nik desafio bezala, esan diot, nire liburua bururatzen ari naiz, eta nahi duzu nire hitzaurrea idatziko idazko, eta esan diot, baina ez inglesez, baizik eta euskaraz. Eta hasi zen idazten, eta horrela ikasten da ere praktikatuz. Eta gero Aurelia Hotxak zuzendu zion pixka bat testu hori. Beraz, ikusten duzun bezala, ni ez naiz bakarra abentura honetan, eta haiek egin duten lana ere txalotu behar da, eta hori da, bai. Hori izango izatekin nire azken hitza nahi duzu. Ongi da, primeran, mila esker Erik gurekin hitz egiteagatik. Mila esker zuei, eta espero dut egun batean zuzenean elkar ikusiko dugula. Bale, egia den, primeran. Ongi izan. Ongi izan, agur. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain hemen gurekin ditugu hizkuntza eskubideen behatokiko Agurne eta Mendigorriako guraso den Josu. Kaixo, bikote. Kaixo. Zer modu? Ongi. Dola gutxi elegite bat jarri zen duten, ez? Eta nola doa kontua? Bueno, jarri genuen pasaden ostiralean epaibideari eman genion hasiera, ze uztailaren 7an heldu zitzaigun jada Hezkuntza Departamentuan jarri genuen gora jotzeko errekurtsoaren erantzuna. Eta erantzun hori ezeskoa izan zen, beraz ez zaigu besterik geratu epaibidea hastea baino. Orduan hau da azken aukera bezala? Bai, azkenean bide administratibo guztia agortu dugu eta epaibidea baino zaigu geratu. Guk argi genuen hau epaitegietan baino
erabaki politikoen bidez konpontzen zela, eta erraz konpondu daiteken zerbait gai bat dela, baina borondate politikorik ez dago. Beraz, epaitegietan ikusiko dugu, zer nolako erantzuna ematen digun epaileak bai. Eta orain arte jaso dituzuen ezezkoak zer dela eta edo zer arrazoirengatik izan da? Bueno, orain jaso ditugun informazioa edo ezezkoak batez ere politikoak, ez? Igual lagun badaki gehiago argudio juridikoak, baina guri ez digute ezer zehazki esan edo argudio zehaz bat esan, baizik eta hori mapa hor dabiltza bueltaka eta beste argumento juridikorik ez dakite egongo direnik edo ez. Guk argi daukagu borondate politikoa dela eta oraindik ere iritsi zalda dezake Jimeno girai arte, ez dugu uste, baina bueno. Eta zuek nola sentitzen zarete, Mendigorriako gurasoek? Bueno, orain gogotsu, hasi gara beste bide berri bat, hartu dugu bide juridikoa, gogotsu, ez daukagu ezer galtzeko hori, dena galduta daukagulakoz, eta ikusten dugu gure eskubideak egunero urratzen direla, eta ez gara geldirik geldituko, ez? Denain aspalditik, ez? Dator guztiak daramatzazue eskaera honekin. Bai, uste du lehenengo eskaera 2016an egin zela, eta urte hortan ere zoritxarrez, familiak ere ziren ongi adostu, ezezkoa jaso genuen, eta 2016tik ona, ez da ume kopuru baina izan edo gurasoen artean ez dira ongi adostu eta iritzi bakarra izan, eta urte hontara iritsi gara, 11 familia, 10 familia badikutugulako bibiki hitz bakarra daukagu, gogotsu gaude, argi daukagu, eta dena gure eskolaren alde. Orduan, aur kopurua aurten bai dela behar gutxienekoa, betetzen ditu baldintzak? Bai, kontua da, ez dakigula zeintzuk diren baldintzak. Hezkuntza departamentutik aipatu zen bere garaian gutxienez 8 haur behar zirela, eta hori ez da egia inon, ez du jartzen. Gainera, landa eskola bat izanik ez du gutxiengo 8 hortako mugarik. Beraz, guretzat, azkenean, ikusi behar dugu ere, zenbat haur diren guztira, 6 D-ereduan eskatu dutenak, dira 7 A-ereduan eskari egin zutenak, eta 1 G-ereduan egin zuena. Eta martxoan, onartuen zerrenda agertu zenean, onartuak ziren G-eredua eta A-eredukoak, eta D-ereduaren alde egin zutenak ez ziren agertzen inon. Beraz, horrek ere argi uzten digu, alde batetik hori, ez berdintasun eta ez diskriminazio pairatu dituzten guraso hauek. Ze besteek egin dute eskaria beraien eskolako A-ereduan edo G-ereduan, eta normal matrikulatuak izan dira. Ez dute izan inongo oztoperik aurre matrikulazio garaian, ez matrikulazio garaian. Aldiz, guraso hauek ez dute inongo erantzunik jaso, 2019ko azarotik, ez dira matrikulatuak izan, ez dira onartuak izan, baina ez onartu bezala ere ez ziren agertzen. Hilabete guzti hauetan limbo batean izan dira, non ez ekiten ongi inork erantzun zehatz bat ez zuen ematen. Zergaitik ezin ditugu gure herrian baliabideak dituen eskola batean gure haurrak nahi dugun ereduan matrikulatu. Eta horren erantzunik inork ez zuen ematen, aurreko hilabetean Jimenorekin, kontseilariarekin egin genuen bileran, hezkuntza maparen argudio hori agertu zen arte. Beraiek behin eta berriz esaten dute hezkuntza mapa erregulatzen duen 80/2019 foru dekretua, horrek ez duela uzten aurten guraso hauek beraien haurrak D-ereduan matrikulatzea. Foru dekretu hortan ez hartzen delako Mendigorriako eskolan ez dagoela D-eredurik. Guk esaten dugu horren aurrean, foru dekretu hori ez dela inongo muga. Azkenean horren gainetik badaude bestelako legedi batzuk, eta hori da tresna bat hezkuntza antolatzeko.
88koa zen aurreko foru dekretua, eta 88tik 2019ra hurrengo foru dekretura egon ziren aldaketa guztiek gobernu akordioen bidez egin ziren, tramite administratibo hutsak ziren, zergaitik kasu honetan ez. Hori da. Eta jaso duzuen azken erantzuna ez, nolabait izan da, hurrengo kurtsora begira saiatuko direla D-eredua ezartzen eta horren inguruan zer pentsatzen duzu? Bueno, azarotik dabitzate horrela, osea, azarotik ona, bueno, pasadan hilabete arte ez dugu ezezkori jaso, baizik eta ikusi bar zutela Mendigorrian zegoen eskara, aztertuko zutela egoera, eta erantzun hori eman zigun berriz ere kainan izandako bileran, eta berriz berdina da, errepikatzen dira, eta ez dugu ezer berri horren arabera. Orduan saiatzen dira luzatzen ez, dirudienez, baina gero ez dago erantzunik. Bai, luzatzen isiltarazi edo isili gelditzen garen, edo geldiri gelditzen garen eta aspertzen garen, baina orain arte ez gara aspertu, segituko dugu hor lan eta batez ere gure herriko eskola maite dugulako eta eskola bermatzeko aukera bakarra orain arte lerro berria irekitzea da, bestela arrisku larrian jartzen ari gara herriko eskola. Gainera, Mendigorriako udaletxetik ere babesa jaso duzu ez, nola bai? Bai, gurekin bat egin dute hainbat mozio ezberdineten bidez eta haien babesa daukagu bai. Eta orain, elegite hau eta epaiketak ez eta gastuak kudeatzeko nolabait, kanpaina bat abiatu duzu, Bai, Mendigorriko euskararen hasia jarri diogu izena, baina egia da hasi hauek ez direla soilik Mendigorrikoak. Hau kasu bat da, baina Nafarroan gertatzen ari den gai potolo baten inguruko kanpaina bada, ez? Azkenean, nolatan euskara ikasteko oztopoak dauden eta euskara ikasteko eskaintza hori ez egiteak azkenean gurasoak behartzen dituen beste aukera batzuk hartzera, bai, beste herri batzuetara mugitzea edo beste ikasketa eredu batzuk hartzera. Eta hori da hemen salatu nahi duguna ere, ez? Eta horregaitik pixka bat bilatzen dugu ere Euskal Herri osoaren elkartasuna bai guraso hauekiko, baina baita Nafarroan beste haur batzuek euskaraz ikasteko duten oztopoekiko, ez? Orduan pixka simbolikoa da, ez? Haziena eta lorea. Hori da, bai, loratzea nahi dugu euskara Nafarro osoan, bai, hori zen. Eta non eskuratu daitezke hazi hauek? Bueno, orain arte interneten bidez, uste dut behatokiko horrian. Baina, irubebikoitza euskarazbizinahidut.eus web horrian, badaude eskuragarri, hor badu jendeak aukera bonoak hartzeko. Eta gero, igual gure artean adostu behar dugu salmenta puntua, baina ziurrenik jarriko ditugula gure herriko kanpinean, eskatuko dugu baimena hainbat salmenta puntu jartzeko baita Faian eta bai Garesen, eta uste dut asteburu hontatik aurrera eskuratu daitezkela. Eta garrantzitsua da, ez? Zuentzat, azken finean gauza hauek suposatzen dut kostu nahiko altua izango dutela. Bai, guzti hau azkenean epaiketa bidea izango zen bat, baina egia da bestelako kostuak ere eragin dituela gurasoengan, borroka hau jarraitzea, bileretara joatea, material ateratzea, informazio ateratzea, eta guzti horrek ez duguna nahi izan da, gaur egun pairatzen duguna bezalako egoera batean, gurasoen gain, erortzea kostu ekonomiko hori ez, horregaitik elkartasun keinu hori ireki dugu. Eta orain, irailera begira, zer gertatuko da, hurrengo kurtsoari begira? Bueno, orain arte gure seme alabak matrikulatu gabe ditugu eta ea epaileak zer esaten duen 15 egun hauetan, eta horren arabera hor familia bakoitza erabaki beharko du herrian gelditu, Garesera joan edo matrikulatu gabe eduki etxean, orduan ez dakigu zer egingo duen familia bakoitza. Eta honek zer suposatzen du familientzat? Hombre, ostras, azkenean
nekatu egiten gara, baude familia batzuk igual ez daudela hain gogotsu edo azkenean animoak pixka bat geroz eta gutxiago direla, eta bueno, egoera hau ez da oso, ez dakit nola esan, ez da, zaitela bat esan bai, edo, bueno, gainera batez ere ez dugula, egoera hau guk ez dugun, aukeratu ez dugun egoera da, ez? Orduan, baizik eta, kontseilariaren hitzagatik egoera hau jasatea, ez da bat ere, ez dakit hori, piamoztuko dute hau. Bai, azkenan da, beraien seme-alaben eskubideak egikaritu nahi badituzte, eraman behar dituzte, egunero karreteran arrisku batzuk pairatzea jasan behar dute, edo jasan behar dute azkenean familian erosotasuna eta antolaketa pixka bat aldatzea, orduan hori ez, da pixka bat inkan jartzea nire seme-alaben eskubideak, edo bestelako edo arrisku batzuetara, ez dakit, arrisku batzuk jarri behar ditut umearen gain, edo tinka hortan daude, ez? Eta hor bai ikusi dugu, bai guraso batzuentzat, ez dela bat esamurra, eta are gutxiago gaur egun dugun egoeran, ez? Eta hor dago ere alde ekonomikoa ere noski. Eta gainera honek ez, etorkizunera begira, agian egoera berdinean egon daitezkeen beste herri edo familia batzuetan eragin dezake. Bai, eta uste dugu, kanpaina honen bidez ere, dei egin nahi diegu beste herri batzuetako familiei, batez ere, eremu mistoan ikusi dugu, eremu mistoera pasatu diren, legeak ezarritako eremu mistoan dauden herrietan, bai, eskari bat egon badagoela, baina eskaintza ez dagoenez, gurasoek erabakitzen dute beste alternatiba batzuk hartzea, baina benetan Nafarroako gobernuak, hezkuntza departamentu bat, eskaintza hori egingo balu, hizkuntza eskubideak errespetatu eta D-eredua edozein tokitan irekitzeko, uste dugu sorpresa asko hartuko genituela eta guraso asko animatuko zirela beraien aurrak euskara ikas dezaten. Orduan eskaria badago, ez dago nolabait zerbait bermatzen duena eskaria egonda eskaintza ere? Eske kontua hori da Nafarroko gobernuak eta adibidez Iruñako udalak ere ikusi dugu eskaria eta eskaintza kontuetara eramaten dutela dena, ez? Eta hor uste dugu tranpak egitea dela. Zuk eskaintza egiten ez baduzu, duzun eskaria ez da benetakoa. Eta bestalde uste dugu gutxitutako hizkuntza bezala euskara sustatu behar duzula eta euskara ikastea sustatu behar duzula eta horretarako eskaintza egin behar duzu. Eta horretarako behar bereziak dituzte, behar bereziak dituzte agintariek. Eta ikusten ari gara ez dituztela bete behar horiek betetzen eta legea erabiltzen dutela era murriztaile baten, ez? Ez dutela ahalbidetzen benetan jendeak euskaraz bizi eta ikasi ahal izatea. Orduan orain 15 egunetan ez gutxi gora bera jakingo duzue irailera begira zer gertatuko den eta gero epaiketa hau badakigu noiz izango den edo? Bueno, epaiketa luzera joanen da, ez dakit, 5 hilabete urte bat, ez dakit, igual agurne jakingo du gehiago, baina, bueno. Bai, printzipioz ez dakigu gainera egoera honetan ez dakigu luze joango da, baina egia da guk kautela neurriak eskatu ditugula haur hauek irailean bertan has daitezen D-ereduan eta Mendigorrian. Kontuan izan behar dugu, Jimeno kontseilariak aurrekoan aipatzen zuen, denbora gutxi dugula eta orain aldaketak ezin direla egin, baina 2019ko azarotik ona izan dute denbora adina irailean haur hauek has daitezen D-ereduan, lehen aipatu duguna borondate politikoa. Eta orduan orain zerekin jarraituko duzu pixkat suposatu dut esperoan ez, eta gero baduzu pentsatuta nolabait zerbait egitea? Bueno, orain arte ez, zer gertatzen da egun hauetan, eta gero berriz elkartu erantzunaren ondorioz geriz elkartuko gara, emango diogu beste buelta bat, eta ea ze bide hartzen dugun. Eta itxaropentsu
zaudete uste duzue? Bai, hori beti. Gogoa eta itxaropena ez dugu galdu orain arte. Orduan, erantzuna negatiboa bada ere, borrokan jarraituko duzue? Bai, iraian bertan ere hurrengo kurtsorako eskaera egin behar dugu, eta ea ze irizpide edo argibide ematen diguten, ez bada ikasturte hontan, hurrengo ikasturterako lerroa irekitzeko, ea hori irizpide edo argibideak jasotzen ditugun, eta orain ere aber ongi segitzen ditugun. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuketen, zerbait gelditu izan zaigun esan gabe, ala besterik gabe kanpaina honetara ez, animatu jendea? Guk batez ere herri baten eskola egoera larrian jartzen ari garela borondate politikoagatik. Badaukagu herritik oso hurbil Maineruko eskola D-ereduko lerroa ez irekitzagatik itxi behar izan zutela, eta eske Mendigorrian bide berdina jarraitzen ari dugu, orduan argi izan dezatela herriko eskola arriskuan jartzen ari direla bakarri borontate politikoagatik. Eta azkenik agian eskerrak ematea ere Euskal Herriko txoko pila batetik ari gara elkartasuna jasotzen, interesa hasiak eskuratzeko, orduan alde batetik hori animatzea jendea ere elkartasun txiki hori adierazten, baina gero ere eskerrak benetan lagundu diguten guztiei bai. Mila esker, bikote etortzeagatik. Mila esker zuen. Eta diegongo gara, zer gertatzen den. Hola da. Ongi. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Gaurko hau izan da guztia. Bukatzeko, Nafarroako artxiboan dagoen Maleficium erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, hori egoteagatik eta bihar arte.